Kaixo guztiei, ni Withy naiz eta gaur herritarrei buruzko mundu guztia kontatuko dizuet. Orduan, goazen bideora. Baserritarrak herrisketan ateratzen diren izaki pazifikoak dira. 1.0 betan sartu ziren eta 1.14ean asko hobetu ziren. Hemen daukazue argazki bat lan eta bere lan mai guztiekin. Ikusten duzutenez asko daude. Bere dirua esmeraldak dira. Mundu baten hasieran, herriska batera joan. Horrelako lekutxo batekin, baserritarrak gorde, ohe batzuk jarri eta janaria eman, hoberena, ogia da. Eta horrela ugalduko dira. Baserritar bat jaiotzean txiki-txikia izango da, orduan bakarrik handiagoa izatea itxoin eta lan bat jarri. Baserritar bat zombifikatzeko bakarrik utzi zombi bat baserritarra jaten, ahultasun edabe bat eman, urrezko zagarra eta orain bakarrik itxoin behar da. Baserritar bat zombifikatu eta gero bere salneurri guztiak asko jeitsiko dira, eta horregatik hain ona da zombifikazioa.